Arratsalde on guztioi, eskerrik asko gaurko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Gaurkoan Argixako Zaragoitzako lan gatazkaren aurrean Urretxu eta Zumarragako Euskal Herria Bilduren jarrera azalduko dugu. Jaingo duzuen moduan, maiatzaren 14 geroztik, Zumarragako Argixako Zaragoitzako lan gatazkalak blokeo gogoran jarraitzen du. Langileak lan uzte mugagabean jarraitzen dute, euren baldintza duinen defentsan eta herrialdeko lan hitzarmenaren alde, erabakitasun eta duintasun osoz. Zerbitzuak, Zaragoitzetako zerbitzuak duen izaera publikoa kontuan izanik, instituzio publikoek honen gaineko erantzukizun zuzena dute. Eta horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak proposamen bat helarazi zuen pasadan otsailean. Proposamen honetan, langileen aldarrikapenak biltzen zituen eta zerbitzuaren kalitatea bermatzea zuen helburu. Alde batetik, lan baldintzen hobekuntzak, Espainiako lan erreforma ez aplikatzea eta zerbitzuaren kalitatea hobetuko luketen neurriak jasotzen zituzten. Besteak beste, patronalari proposamena aurrera eraman litzateko beharrezko diru hornidura bermatzen zuen Aldundiak. Langileen borroka eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren lanari esker, dagoeneko egoitzetako langileen 75% lan hitzarmena badu honezkero. Baina, aipatu bezala, Zumarragako zahar egoitza honetan, Gerozar lan enpresak ez du jarrera aldatzeko asmorik agertu. Blokeo egoera hau gainditu eta akordiorik lortzen ez bada, ezingo da herrialdeko hitzarmenik sinatu eta ondorioz, sektore honetan Espainian dagoen araudia jarriko da indarrean. Aipatutako lan hitzarmen hau, Espainiar estatuko lan hitzarmen hau aplikatzen baldin bada, langileen lan baldintzak izugarri okertuko dira. Eta Zumarragako zahar egoitza honen kasuan, senidek eta gure nagusiek jasotzen den zerbitzuaren kalitatea ere nabarmen eskastuko da. Jakina, egoera honetan, enpresak etekin handiagoak lortuko ditugu, baina galera soziala handiagoa izango da. Eta hori saihesteko langileek greba mugagabean jarraitzea erabaki dute. Langileen lan eskubideak bermatuak daudela ziurtatu behar dugu, langileen duintasunagatik eta langileen lan baldintzagatik. Senidei eta gure nagusiei eskaintzen zaien zerbitzuan eragin zuzena dutelako. Lan baldintza duinak eta egokiak dira kalitatezko zerbitzu baten bermea. Lan baldintza duinak eta egokiak dira justizia sozialaren oinarria. Egoera honen aurrean, honako adierazi nahi du Urretxu eta Zumarragako Euskal Herria Bilduk. Batetik, gure elkartasun eta gertutasun osoa adierazi nahi diegu lan uztea mugabean dauden langile guztiei. Ez zaudete bakarrik, horixe da eman nahi diegun mezua. Lan baldintza duinekin aritzeko eta zuen eskubideak ez murrizteko herrialdeko hitzarmena eskuratzeko egiten elizareten borrokarekin bat egiten du Urretxu eta Zumarragako Euskal Herria Bilduk. Bigarrenik, ostegun honetarako deitu den manifestazioarekin bat egiten dugu. Ostegun honetan, arratsaldeko 7:00 Potrosetik aterako den manifestazioan. Euren duintasunaren eta lan baldintzen aldeko borrokan, guztion duintasunaren eta eskubideen aldeko martxa izango da. Eta horretarako, dei egiten diegu Urretxu eta Zumarragako herritar guztiei, aipaturiko martxa horretan bat egin dezaten eta bi herrietako kaleak bete ditzagun. Eta hirugarrenik, langile guztien lan baldintzen alde tinko borrokatuko dugu. Hori baita, egoera ekonomiko honen bermerik honena. Jakina denez, krisi honek are eta gogorrago astintzen ditu emakume guztien duintasuna. Bizitza duinago lortzeko, zaintza lanetan masiboki lan egiten duten sektore inbisibilizatu eta prekarionetakoa delako. Era benean, honako eskakizunak eman nahi ditu Urretxu eta Zumarragako Euskal Herria Bilduk. Batetik, Gerozarran SL enpresaren kudeatzaileei negoziatzera eseri daitezela eta Gipuzkoako langileen bizitza kaskartzen duen Espainiako lan erreforma indarrean jartzeari uko egin diezaiola. Jarrai dezala lan hitzarmena sinatu duten gainontzeko zahar egoitzen bidetik. Zerbitzuaren kalitatearen alde egin dezala, benetan. Bigarrenik, Zumarragako udal gobernuari defendatu ditzala bere herritar eta langileen lan baldintzak eta zerbitzu publikoaren kalitatea orain arte baino tinkotasun
konpromiso eta eraginkortasun handiagoz. Bide batez, Urretxuko eta Zumarragako Euskal Herria Bilduk eta Urretxuko udal gobernuak ondoko konpromiso hauek hartzen ditu langile eta herritarren aurrean. Batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiari, orain arte bezala, gatazka honen konponbidearen alde lan egiten jarraitzeko eskaria egingo diogu. Bestetik, bilera bat eskatuko diogu Gerozarlan SL enpresako zuzendaritzari egoera bideratzen eta desblokeatzen saiatzeko. Eta azkenik, mozio bat aurkeztuko dugu udal batzarretan, Urretxuko eta Zumarragako udal batzarretan. Langileen aldarrikapen bat eginez eta kalitatezko zerbitzu publikoan eta senideen eskubideen defentsa tinkoa eginez. Amaitzeko berriro ere dei egiten diogu Urretxu eta Zumarrako herritarrei, bat egin dezatela Argisaoko Zahar Egoitzako langileek deitu duten manifestazioarekin, arratsaldeko 7:00 ostegunean izango dena. Euskal Herria Bildu bertan izango da herritarren interes orokorren alde, langileen eskubideen alde eta kalitateko zerbitzu publikoen alde.